Ostalaritzaren Euskal Esparru akordioa epaitegietara eraman dute azkenean, Komisiones Obrerasek eta UGTek eta datorren asteartean hasiko da epaiketa Bilbon. Elak eta Labek eta sektoreko patronal osoak egindako itun hori baliogabea ote den epaituko da. Alegia, Euskal Negoziazio Kolektiboa Euskal Herrian egiteko gaitasuna dagoen edo ez dagoen. Bai, pauso kualitatiboa da, Espainiako sindikatuek eta patronalak bultzatzen duten estatalizazio prozesuan. Izan ere, demanda jarri dutenek eskatzen dutena da Euskal Eragileek hainbat eduki negoziatzeko aukerarik ez izatea. Funtsean, birzentralizazioa lan harremanetara eramatea izango litzateke. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ostalaritzan 45.000 langile daude eta horietatik 6.500 kolektibitateen esparrukoak dira. Eskola, ospitale, enpresa eta barretako sukalde eta jangeletan beharrean daudenak. Denek galdu dezakete Euskal Itunen aterkiaren azpian egoteko eskubidea. Eta zer ekarriko luke horrek, ela eta laben arabera, soldata erdira murriztea langile askorentzat. Espainian bai baitago kolektibitateen ituna egina dagoeneko. Abertzaleek salatu dute Komisionesek eta UGTek liberatuen truke jo dutela epaitegitara. Eta Eusko Jaurlaritzari elkarrizketa sozialerako maila desegiteko exigitu dute. Uste dutelako gutxiengo sindikala zuritzeko baizik ez duela balio mai horrek.